geube bagara itsasoa. Arrain fabrikan, hasi nintzen Biarrian, gaztetatik. Igual juten ginean 10 urte, 11 urteaz da, arritxu baten ganin ipinken gaitu zen, da buru kentzen antxobiari. Da, claro, ibilken zirian, horrek fabrikak ume klandestinukin, ja Biarrin ebixenak eta etorten zirian, noizi behinean fabrikak jaoten umeripada. Da, orduan deikuten gaitu zen, deikuten fabrikara eta eskuta, umiak, badatoz investigadori eta toz da. Orduan gutzako izaten zen zirko amerikana. Eskutaten aratona eta beste erata. Ze berez umeak ezin eben beharrik egin, ez da? Claro, ez da. Baina Biarrixen egoan, da orduan junekien ginean. Eta umetan ze beharitzen, zetan hasten zinien hor salazoietan? Hor salazoien izan duen bihar, Andra batek izan daun bonuen. Eta izan duen deskarga kamioiek, maize zerbidu, antxobak, Andrak jizarritxoteko, guk izan duen otxarakaz, arrainek eta bota maizetara, eta haulan izan duen gure bizize. Gure biharra izan da, Andra batelez. Kobrabe alan izan duen. Barrin orain dut izan dozkien, nagozizelez, bai bihar, nagozizelez. Eta behar guzti hori, Andraskoak itzen zen duen. Bai, gizan bat bakarrekoan, Andrak egizegun Andra eta gizan bat, oliar batekoan bakarrek. Urte askoan, gizonezko horipez, gran horipe. Bai. Gizonak itxi. Igual gizona lau, bost, bai, 60 Andrak. Biharra guk izan duen, gizonan biharra. Orduen kamioiek deskarratzen badabin, Andrak eta gizonak. Tinek eta izan baduz bueltak gatzak entziko eta garbitziko, Andrak eta gizonak. Ordu gukin ju gizonales bihar. Bai soldatie, okin ju asko gitziau. Eurek, bai, mekanikuek, klaro, makinetan, kopondu gauzetxuek, dorrek, bai, bihar gogorrak, Andrak. Las mujeres no tenían un puesto importante en la fábrica ni de responsabilidad, era bastante difícil, a no ser que había encargadas, entonces sí había mujeres encargadas, y luego los puestos de responsabilidad los tenían hombres, los cocederos, los del fresco, eran hombres. Hoy en día sí el porcentaje es también grande de mujeres en la fábrica, pero sí es cierto que ya ocupan puestos de más responsabilidad. Eta zuek urte osoko beharra auki dozue edo... Urteetan okin joni biharra oso urte guztiko biharra, 14 urteri okin joni biharra handize. Etorri arte, zin izango zen, laino 60 hori sojiaz hori juero otorzan momentuen, dorduen 3 hilabete, 4 hilabete bakarrik izan bihar. Ja, estozku estrangerorako ja ez da hori guzat esan zartun, ameko geusek, eta orduen nikupen azaitzen. Asko beharra. Zuek gaur egun urte osoko beharra deko zuen? Bueno, urte oso ez. Segun, depende da, izaten da hori. Zemat, ez dago oso fijo zema denpora hori, baina arrain kontun segun pedidu, zema dozen, xaleke batzi, xaleke 10, edo bitxia, edo hori ja, depende. Eta gero zelitzen dozue? Gero, para euro juten gaz.
Eta jazteko bereziren bat aukitzen zenduen, uniformeren bat, edo Bai. bakotza gure bat moduan. Lehenengo ikutzen genduzan azulak, da gero ja zurizak. Moten gaitu zen batia, kepixa eta botak. Botak o zapata zurizak bai. Fileterako zapata zurizak, da bota altzata ibili berzen duenerako, beste biharre bustizia guaken berzen duenerako. Igual 70etik gora. Hasi ziren txapelak, batak, guantiek, guk ez du inoiz guantikak bihar, ezin izatzen duen belarriko ikimini, ez erastunik, eta lehen danak izan da eskuz erastunekaz, eta izan da beste gauze bat. Orain dakoie kalefazinue, orain dakoie aire kondizionaue. Dakagu uniformea danok, bardine, txapela bardine, maskarillak, dana, COVID-an arabera maskariakin, eta, danak ondo garbitxasunak, norberan ebiltzen da zentu egizan garbitxu, eta gero aparte garbitzaik etortzen ditu da, bai, higiene kontu, enpresa baten gaina, alimentazioiko enpresa baten arrainaz garbitxasun egin dizu. Gaur egun prozesu asko edo zati asko ja mekanizaute egongo dire, ezta? Guztiz modernizaute egongo da. Gu nahiko artesan lagaz, gauzak lehengo eratxen di. Bai. Emakume askoko goten di arrainei formi moten, beste batzuk goten di arraine lata txarrak goten da latak organizaten, eta hori gaur egun hemen fabrikan eskuz itxen da, eskuz. Lehenako era itxen da. Bai, ondino esku beharra egiten da. Bai, emakume, bai. Baina, betiko la esentzia, hortxe da ez la esentzia, ez da. Bai. Esan da, biharra gogorra, baien diri asko guztataz. Porque esan da, harmonizion da, barre lantxin barre bat izan duen, asko inzu biharra, asko, bai barre be. Eta zuok kabanan kanta itzen zenduen? Asko. Eukua uzan kantantia, kristolako esik eukua uzan. Juana parlen atzetik zabiltzaz Gregorio, Juana parlen atzetik zabiltzaz Gregorio, Juana parlen atzetik zabiltzaz Gregorio, baina berak ezaikuz nahi. Horre zirian lekikeko kanta klasikuk. Bai. Euskera kantaten genduzanak. Bai. Entzun dedekot, lehen arrain fabriketan Andraskoak asko kantetan ebela. Bai. Gaur ez da hori eruten, gaur isiltasunek eixo eskatzen da fabriketan. Eta gukein izan duen noizimin trampan. Kantatxuren bakantan da, lan etxen da bestera batea. Bai, denok elkar kantaten da, lan etxozuak, ez dakit, nitzat gexo, hasta konzentrauen gexo gaitxez, ez da, beste gusto bateaz etxezu lan. Entretenidu hau, ez da? Baina gaur egunin hori ja... Baina ostera gaur egun ez da eroaten hori. Ez, erun bilitxake, nik uste dut, baina ez dut.